Kaixo, eneko? Kaixo, egunon. Zer multza, Ongi, pixanikatuta, baina ongi. Dantzan ibiluko zinen, Hoi da, atzo hauian ukien un emanaldia hemen, Donostian. Eta zen Ondo, Ondo. Bai. Bueno, eneko dantzalia zaga beste hainbat gauzen arteak egitekoa eta okerez barnago laguntza taldeak asezinen Erintzan, bai. Nolatan? Ba, 6 urte da nitula edo hasi nintzen, umean nintzala, gurasoek, ni nuen dantzatu nahi nuen, eta gurasoek izena eman ziaten herriko dantzataldean, eta bueno, ba horra hasi ginen, eta ba horroen 33 urtekin dantzat jarraitzen dugu. Bueno, ni flipatuta gelditu nahi bi gauzekin. Alde batetik konpainia edo dantzalia izateak bidaiatzeko aukera asko hemen duzula, ez? Bai, egia esan toki asko ez ditugu, bai Ameriketan, bilia Europadikan, toki askotadikan. Baina batzutan, jendea da konturatzen batzutan toki haietara juten gehala, oso urruti da den toki haietara, eta ez dugula askotan bisitatzeko hastian dirikan ekitzen ez dara. Eta, bai, aurunak ateatzen ditugu, baina, laneko bidaiak izaten dira askotan. Nagoiziki juten zehatela zuen ekimena egitea. Hori da, eta entsaioak egin barritugu, eta tokia ezagutu, eta toki batzutan ordu aldaketa dago, orduan gorputza ere pixatu ditu behar da ordutegira, eta nekagarri izaten da batzutan. Badaukazu anekdota hola aztezinaren bidaia haietan edo. Oantxe bertan ez gogoratu ezakit. Gauza asko pasa zaizkigu. Maleta galtzearena, edo niri behin maleta utzi zidaten, gogoratzen naiz, Ekuadorren, uste deza. Bai. Hori esan nahi ez gogorat. Eta gero, berandu iritsi tokitara, eta hurrengo gazkina galdu, eta olako gauza. Guai, okeru banago esan bezerez, baina dantza kontemporala egiten duzu edo zein da dantza mota. Bai, azken aldian gehiago dantza garaikidetik egiten dut gehiago. Kukaien urte askotan dantzatu dut, eta jarraitzen du dantzan, eta euskal dantzarik abiatzen da. Eta txikitan, euskal dantzetan hasi nintzen. Eta, baina azkeneko 15 urteetan edo gehiago garaikidetik handitzen. Zer ematen duzu dantzatzea pertsonalki? Egia esan ez dakit esaten, baina azken finean bizitza guztia pasade dantzan, eta asko kostatzen zait nire bizitza dantza gabe imaginatzea ere. Batzutan retiratzeko ez, baina, pixkanak abeste modu batera bizitzen edela uste dut, baina, asko ematen dit, ez agizarren, eszenariora igotzea eta dantzatzea. Subiro ja, ez? Bai, momentu horretan dena aztutzen zaizu, eta disfrutatzen da. Bai, zoz ematen du. Beste aldetik esanik musikaria ere gazabela, ez? Bai, hori esaten dute, dantzariak musikaria gara. Horrez gaina 12 urtez musika ikasi nuen eta pianoa jotzen nuen ere. Gaur egun jaban utzi nuen, ze dena dantza musika ezin izan denarekin, eta utzi behar izan nuen zozen. Baina musikaria pixkat banaiz. Eta egin duzu zerbait musika beloan, hola profesional. Ez, ikasle bezala hori hartzen musika eskolan dantza, klaseak hartzen dituen harmonia, eta lenguaje musikal, eta pianoa,
Baina ez 18 urte nitula jautzi nuen, ze ja zaila zan denarekin aurrea egitea. Bueno, bueltatuko gara momentu batek dantzara zagatik Gipuzkoa baina sailen bai irabazi duzu, ez? Gipuzkoa mailan, euskal dantza, txapelketetan segurazki. Bai, aspaldi duela urte batzuk atatzen izan euskal dantza txapelketetan, bai aurrezko eta sueldo txapelketetan, eta bai bere garaian irabazten genituen txapelketa batzuk, bai. Eta agurtiztukoki alde batea urtzita beste alde batetik filologia ikasi zenun. Bai. Nolatan. Ni berez dantza ikasi nahi nuen, edo artearekin zerikusia zuen zerbait, eta etxean beti esaten zidaten zoze ikasi serioa, eta gero, ez, bazpare. Ni bezala. Bazpare, zerbait serioa ikasi, eta orduan, filologia ikasi nuen hispanikoa, literatura gustatzen zaidalako, eta letretan eta neko ondo ibiltzen nintzalako, eta hortik jo nuen. Eta gero ere irakasle bezala lan egin, pixka bat bai, eta horrein atera irakasleentzako master hori klaseak emateko... Posaketako prestatzen, baina kap ditzen duten hori da. Eta horretan ibili nahi. Institututan emateko, hori da. Eta horretan bazpare ere... Base bat eukitzeko. Bai, bazpare lan zaigun ez faltatzeko. Lana garrantzitsua. Bai. Eneko dantza munduan zer egin zenu en el Boulevard del Mar Hendaian. Horrek zantzan dantza hirian jaialdi bat da, dantza hirian ditzen dena, eta egiten da Baionatikan Donostira bitarte, eta urte batean egin zituzten puntu ezberdinak, eta Hondarribi Hendai inguruan grabazio batzuk dantzariekin. Eta hor badaude kodigo QR ditzen dien gauza batzuk, dira laukitxoieko la mobilarekin eta hartzen. Area joaten baztea, al Boulevard de la Mer, kodigo bat dago eta jendeak gerturatzen bada azaltzen da bideo hori. Itxasoa, nola herrillo gainean, bideo hori ikusi dezakete jendea. Eta horrekin erlazionatutako dantza bat, ez? Improvisazio bat izan. Bai. Enitzen nagusatzen improvisazio izan. Bai. Bueno, nola pizkat gaizkatxoak behan iluzioiak bebezku batu ditugu ikusi nahi. Bai, noski. Ikusi nahi. Don't like the things you don't say, leaving it for such a long, long time. Why do you show me those sad, sad eyes each time you decide to pass on by? When you smile, those sad eyes look sadder and sadder still. Autumn's hue in those sad eyes makes me love and love them more. I'll have a bath, I'll make the dinner, and then I'll go away for a long, long time. But still you've not passed my door. And when you smile, those sad
menuak egiten, ia bilazoaga jauzi egiten duzu, baina gustatu zen improvisazioa zuk asmatutakoa da. Bai, momentuan musika jarri. Momentuan gainera. Bai. Eta zemuzuko esperientzia. Polita, beti horrelakotan, ez dakizu zer aterako den, ez? Joaten zera zure musikarekin eta bueno, utzi gorputzari egiten nahi duena, sentitzen duena momentu hortan, eta... Udurrizan. Ez, duela badira, bost urte izango dira, horretatik edo. Ez, zeneko gogoratzen, goatzen ez oso goizala, goizeko 8 edo relazioa. Oso goizona jende gutxirekin eta jendea zibiltzeko inguruan. Baina ze poleta, eguneko lehen uruan. Bai, esan bai. Bueno, ezeko misafia esko. Zuri, Eta entontzea gai. plazer bat izan da. Niretzako oso guztua egon da. Ni ere. Eta bidaliko niago muga ikusten musoan. Muxo handi bat. Eta, Muxo handi bat. agur. Aio.